Bai, kaixo kafetaguneko lagunak. Kaixo kafetako lagunak. Gaurkoan martxoaren 2an gaude eta, ongi etorriak, kaixo bai. Kaixo kafeta, bai, pizkat itxarongo dugu, jendea konektaten dan. Bai, zelan entzuten da, nire botxa entzuten alduzue. Bai, gaurkoan martxoak bi bete ditu, primeran, eskerrik asko. Gaurkoan berriz ere, kafetaguneko lagunak hemen bildu gara bideokonferentziak egiteko aplikazioen inguruko hitzaldi berri batera. Mila esker hor egoteagatik eta pizkanaka hitzaldi honi hasiera emango diogu. Badeko zuer pantailan, zuokaz partekatuko dut, azaltzen dudan guztia zeuek entzun dezazuen. Eskerrik asko. Gaurkoan bideokonferentziak egiteko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Badakizue konfinamendua dela eta gero eta aplikazio gehiago erabili ditugu geure senitarteko eta lagunen artean komunikatzeko. Etxean gelditu beharrak gauza hauek erabili behar izan ditugu. Beraz, aurrera, goazen begira, COVID-a dela eta ez dela, gero eta aplikazio gehiago erabili ditugu. Adibidez, Zoom, Skype, Jitsi eta holakoak. Gaur, hori buruz hitz egingo dugu, Pizkanaka, banan komentatuko dizkizuet. Zalantzarik izatekotan badakizue, edozein momentutan, kafetagunera etor zaitezkela, gugaz itxordua adostu eta guk dana azalduko dizuegu. Beraz, aurrera. Lehenik eta behin, esan beharra dago, aplikazio hauek erabiltzen badituzue onena wifi-agaz egitea izango dela. Izan ere, aplikazioek datu asko hartzen bai dituzte. Badakizue, fakturan etorten danean, nik 20 giga dekodaz, besteak 11. Hau dela eta onena wifi-a erabiltzea izango da. Hortik aurrera nahi dezuena. Beraz, goazen aurrera. Aplikazio asko dauz bideokonferentziak egiteko orduan. Zoom, Jitsi, Skype, Hangouts. Asko eta asko ziurrenik ezagutuko dituzue. Baina gaur, hauei buruzko ideiak eta ikusiko ditu. Hasteko, Skype. Adibidez, Skype nik 2000 urtean ezagutu nuen. Unibertsitateko lagun batek erabiltzen zuen. Garaia hartan ez genuen bideokonferentziarik egiten. Eta berak Skype erabiltzen zuen bere neskagaz, Holanda zegoen neskagaz hitz egin ahal izateko. Skype Microsoften aplikazioa da. Eta badakizuenez, abaintail eta desabaintail batzuk izango ditu. Hasteko, gehienez, 24 pertsonen arteko bideodeiak egin ditzakezue. 24 lagun nahiko dira aplikazioagaz hitz egin ahal izateko. Gero txata, bai, WhatsAppekin egiten duzuen moduan, idatzizko mezuak ere erabili ditzakezuez. SMS-ak bai bota ditzakezuez, dokumentuak partekatu WhatsAppean bezala, irudi, PDF, PowerPoint, Excel edo Wordeko dokumentuak. Ahots deiak bai. Teorian, Skype doainik da, ez duzue ezer ordaindu behar. Zein da arazoa, norbaiti deia egin nahi diozue, zuzenean bere telefonora, horretan txartel bat hartu behar duzue eta ordaindu egin behar duzue. Dena den, gogoratu normalean, zuk Skypera sartzen zarenean, lagunagaz itxordu bat adostuko duzula eta bion arteko elkarrizketa egingo duzuela. Beraz, ez duzue ezer ordaindu behar.
Dena den, aplikazio hau mobilean zein ordenagailuan erabili dezakezue. Nik hasieran ordenagailuan erabiltzen nuen, 2000 urtean, baina egun aplikazioa mobilean deskarga dezakezue eta zuzenean dena smartphonetik egin dezakezue. Bale, dana jarraian, arazorik gabe. Erabiltzeko erreza da, zuek kontaktuak bilatu behar dozuez eta kontaktuak gorde, gero zeuk Skypera sartu, kontaktua aktibatu eta dagoen ala ez ikusi, eta beragaz zuzenean itxegin, idatzi, mezuak bota, dokumentuak eta dana dalakoa. Bale, bagoaz urrengoagaz. Bale, urrengoa Hangouts. Ez dakit Hangouts ezaguna izango zaizuen. Dena den, ziurrenik Google bai, ez? Google ezagutzen dozu, ezta? Gauza da Hangouts Googleen aplikazioa dala. Ez da, egunen baden zuen korreo elektronikoa sartzen basarie, Gmailera, beko partean, eskerraldean eta bean hor Hangouts ikusi dezakezue. Bale, izan ere, bertan badeko zue aukera. Bale, Hangouts, bale, gehienez, 10 pertsonen arteko bideoiak egin ditzakezuez. Ez da asko, baina, 10 pertsona azken finean, 10 pertsona direz, eta askotan nahikoa da. Bale, gero, txata, idatziz ere, mezuak bota ditzakezuez. 150 lagunekin izan ere, 150 nahiko dira, kuadrilla ederra. Gero, munduko edozein telefonora ere dei dezakezue. Berdin da, ni hemen Euskal Herrian, bestea Bartzelonan, ala Nueva York dagoen. Edozein egaz, kontaktuan, harremanetan jarri alzarie. Bale, eta gero, mezuak ere bidali ditzakezueiz naiz eta pertsona konektata ez egon. Hau da, zuk mezua botatzen duzu eta pertsona Hangoutsera sartzen danean mezua bertan ikusiko dau. Bale, Hangoutsera konektateko, bai ordenagailutik, zein mobiletik, smartphonetik, bietatik egin dezakezue. Bale, gauza da, Gmailera konektaten basarie, gogoratu, Gmailen, eskerraldean, bean, badeko zue Hangouts, bale? Eta gero, zuzenean, aplikazioetan Hangoutsera deko zue, pantalla hundian, bale? Gauza da, Hangoutsen, Googleen deko zuen kontaktuekaz harremanetan jarreko zariela. Adibidez, imaginatu, Facebooken egin dezakezue, Facebookeko kontaktuekaz, Hangouts erabiltzen duzunean, Googleeko kontaktuaz beti, bale? Hori da, oso ondo. Urrengoarekin joango gara pizkanaka. Hori da, bale. Bale, Zoom ezagutzen, ez dakit Zoom ezagutzen dozuen ala ez. Baina COVID-19aren egoeragaz, nahiko arrunta bilakatu da Zoom aplikazioa. Zoomek badeko doako bertsioa eta baita ere ordaindu beharreko aplikazioa. Dena den, doako aplikazioagaz nahikoa izango duzue. Gero ja, Zoom, ez dakit imaginatu enpresa bat deko zuela, edo ja profesionalak basariela, ja doako aplikazioa, doako aplikazioa ez ordaintzeko aplikazioa erabili dezakezue. Bale, bilerak 100 lagunekaz, hor pantailan ikusten duzuen munduan. Bale, gogoratu 100 pertsona badirezela pertsona asko, Gero, gauza da, doako aplikazioa danean, musutruk danean, 40 minutu gehienez. 40 minutuko batxarrak baino gehiagoko nahi baduzu ez, ordu bete, 2 ordu edo ordu terdi, gogoratu ja, ordaindu egin behar dezuela. Baina dena den, imaginatu 40 minututan gauza asko esan ditzakezuelaz. Gero, pantalla partekatu dezakezue. Hau da, imaginatu ni irakaslea naizela, eta basuek ikasleak. Baina imaginatu historiako lekzioa ematen dudan bitartean, nik pantailan zuek irakurri behar dezuena jarriko dizuet. Eta orduan nik rolloa bota, hau azaldu, bestea eta bestea,
eta ni entzuten zuen bitartean, zuek pantalla irakurri dezakezuela. Momentu honetan egiten ari garena. Ni banau hor pantalla txikian, baina hor eskumaldean badeko zue nik diodan gauza guztia. Orduan, zer gertatzen da honegaz? Zunen parte hartzaile aktiboak izan zaitezkela, hau da, zuek nigaz zuzenean hitz egin, hau da, eneko galdetu hau edo eneko hau bestea eta bestea, edo parte hartzaile pasiboak, hau da, nik gauza guztiak azaldu ditzakezu ez, eta zuek entzun eta horrekin nahiko. Gu adibidez lanean Zoom erabiltzen dugu, eta normalean ondo dabil, eta nahiko aplikazio polita da. Aurrera joango gara pizkanaka. Dena den gogoratu, zalantzarik edo hau gogoratu azkenean, hitzaldi bat dela, dena nahiko teorikoa. Zuek egunen baten praktikatu nahi badezue, bilatu zuen kazetagunea, itxordua jarriko dugu, etor zaitezte eta praktikan egingo dugu, hori, teorian azaltzen dizuedan guzti hau. Aurrera orduan. Jitsi. Ez dakit jitsi ezagutzen dozuen. Begira, nik jitsi martxo, orain dela urtebete ezagutu nuen. Martxoan COVID-19 egoera hasi zanean, geure lengusuak olako talde bat sortu zuen, familia artean, eta jitsiko enlace bat bota, eta bertan hasi ginen, senitartekoak arratsalde guztietan hitz egiten jitsi dela medio. Jitsi bazkenean, zein dekon abantaira, konferentziak egiten dituzuela, eta parte hartzaile kopurua mugagabea da. Hau da, 10, 11, 12 eta 24. Beste abantail bat, hor pantailan ikusten dozuen moduan, pasaitza jarri daitekela. Pasaitza zertarako, imaginatu lagunen artean zeudetela. Zeuen elkarrizketan inorez sartzeko. Nik oraindik gogoratzen dut, arratsalde baten, 8:00, zenitartekoen artean hitz egiten geundela, eta batean, pertsona bat, ez ezaguna, ez genduen ezagutzen, gure elkarrizketan sartu zala. Pertsona hori, pantailatik botatzeko aukera dekozue, baina zein da arazoa, onena pasaitza ipintea, orduan ez da inor sartuko. 10 bagara, 10, eta horrekin nahiko. Gero, ez da beharrezko, kode irekikoa da, eta azkenean, imaginatu, nik batxarra sortzen dodala, nik guztioi korreo elektronikoz adibidez enlace bat edo link bat botatzen dizuet, eta pasaitz bat ematen dizuet, zukor klik egin, konektatu, pasaitza sartu, eta pantailan agertuten gara. Pantailan, imaginatu, pantailan, 12 pantaila gertzen direzela, eta pantaila bakoitzan, zure aurpegia, enekoren aurpegia, oianeren aurpegia, eta, hor pizkanaka hitz egiten dugu. Gauza zera da, norbaitek hitz egiten dauenean, bera pantailan agertzen dela, eta beste batek hitz egiten hasten denean, bestea pantailan agertzen dela. Nahiko erosoa da, eta adibidez, COVID-19 dela eta kazetagunea badabil olako ikastaroak emoten bideokonferentziak erabiliz, eta zein aplikazio erabiltzen dau? Jitsi. Nahiko erreza da, funtzionatu egiten dau, eta mobilean instala dezakezue ala zuzenean. Instalazio hori gabe, ordenagailutik zein telefono mugikorretik. Honena saiatu eta esango diguzu zelan funtzionatzen dauen. Aurrera jarraituko dugu pizkanaka. Beste aukera batzuk, gehienok WhatsAppa erabiltzen dugu. Eta badakizue, WhatsAppa erabiliz be, olako bideokonferentziak erabili daitezkela, nahiko errez. Nik adibidez ezagutzen dut jende asko, ordenagailua ez dauela ezertarako erabiltzen, baina WhatsAppa erabiltziliz bideokonferentziak egiten dituena. Jende nagusia adibidez, konfinamenduetan WhatsAppi esker, bideokonferentziak egin dauz zenitartekoin arazorik gabe. Gero,
Facebookeko erabiltzaileak basarete, Instagrameko erabiltzaileak, hoiek erabiliz ere, bideokonferentziak egin ditzakezu, ez? Adibidez, Instagrameko jarraitzaileekaz edo Facebooken dekozuen lagunakaz. Ondo funtzionatzen dabe, eta erabiltzeko ere errezak dira. Gauza da horretarako, hori, Facebooken izena eman da egon barzariela edo Instagramen. Erredeak eta ez badituzu ez erabili, etor zaitezte kafetagunera eta ikastaroa izena emon, eta horrekin nahiko. Eta gero, hortik, ez dakit ikusten duzuen, olako ikono horlegia da, ikono berdea eta erdian badeko olako kamaratxu bat. Horri, FaceTimeen simboloa da. Gauza da, jende askok Android smartphoneak erabiltzen dituela, baina ziurazki zuek edo lagunen batek izango du olaiko iPhone telefonoa, bale? Appleen iPhone telefonoa edo Appleen iPada. iPada edo iPhonea badeko zue, zeure lagunekaz, iPhonea ere dekoten lagunagaz, FaceTimeko bideokonferentziak egin ditzakezu ez. Ondo funtzionatzen dabe, gauza da, hori, iPhonea edo iPada eskuetan izan behar duzuela. Bestela ez dago aukerarik, bale? Primeran, bale, eta azkenean, labur bilduz, gauza da, ez duzuela, bideokonferentziak egiteko, ez duzuela aplikazio bakarra erabiliko. Nik adibidez, lanekoekaz Zoom erabiltzen dut. Gero igual, nire senitartekoekaz bazken aldientan Jitsi erabili dugu, baina igual, nire aita eta amagaz itxegin nahi badut, WhatsApp erabiliko dut. Gero, imaginatu, konfinamenduan egon gari izenean, yoga egiten dozuela. Eta igual, jogako irakasleak, ariketak egiteko zein aplikazio erabili dau, Zoom aplikazioa. Gauza hori da, bat bakarra ez dozuela erabiliko. Igual asko erabiliko dituzue, pertsonaren arabera. Edo imaginatu, kuadrilegaz Facebook erabiliko dut. Gero badeko daz lagun batzuk Instagramen, hoiekaz Instagram erabiliko dut. Hortxe dau koska, bat ez duzuela erabiliko, bat baino gehiago erabiliko duzue. Horrezegatik, onena da, pizkat praktikatea, edo gune ematen zut, etor zaitezte kafetagune eta olako laburpen bat egingo dugu eta daneabek erabiliko duguz, hori. Bata edo bestearen abantailak edo desabantailak ikus ditzazuen, bale? Dena den, hori, Skype, igual profesionalena, taldeentzako aplikaziorik onena. Hangouts, Hangouts azken finean, osoa eta ez dozue telefono beharrik, Hangouts zuzenean posta elektronikoa, adibidez, ez dakitzer, @gmail.com, horrekin nahiko dukozue. Zoom, honena, zeure bilerak antolatzeko, lan bilerak edo irakasleak basarie, klasea konektateko eta zuen historio edo matematika klasea emoteko. Eta gero Jitsi, parte hartzaile kopuru mugagabea. Hori doainik da eta 40 minutu gehienez. 40 minututik gora, hori ordaindu behar duzue. Gero, WhatsAppa erabiltzen duzunean, oso erreza da, baina WhatsAppa erabiltzeko gogoratu. Kontaktua agendan izan behar duzue. Bestela, gero, zuk iPhonea edo iPada badekozu, eta zeure lagunak erabili FaceTime. Izan ere, ondo funtzionatzen dau, eta oso erreza da. Hortik kanpo, badeko zuez aplikazio gehiago. Baina, geu kafetagunean azaldutakoekaz ere nahiko deko zue. Skype, Hangouts, Zoom, Jitsi, gero Instagram, FaceTime, Facebook eta WhatsApp. Nahiko abaniko handia deko zue, eta
naiz eta hasieran igual galduta egon, azken finean gero funtzionamendua berdina izango da. Hasieran beti, honi emango diot besteari, azkenean beti izan dugu geure lehen kontaktua, baina behin egin duzuenean, dan aurrera. Edo bestela badakizue, lagunegaz gelditu eta frogatu, saiatu eta esaten dal moduan trasteatu. Trasteatu beldurrik gabe. Izan ere, azken finean ez dozue ezer apurtuko edo ezer txarrik izango. Bideokonferentzien inguruan hauze izan da guztia. Gogoratu hauze teoria baino ez dela izan. Gero, egunen baten, frogak egin bain nahi duzue, honekin saiatu, frogatu, saiatu, trasteatu, bilatu inguruan duzuen kafetagunerik hurbilena. Edo bestela, sartu kafetagunerako horrira eta bilatu telefonoa deitu gugaz, itxordua adostu eta ona etorri eta nahi duzuen saiakuntza guztiak egingo ditugu. Hortan ez dau arazorik. Gogoratu, hauze bideokonferentzien inguruko solasaldia baino ez dela izan. Baina, aste honetan bertan, hemen badekot gainera horritxua, badeko zue ostegunean, arratsaldeko 7:00 aplikaziones para videokonferentzias. Hau da, gaurkoan entzuntu zuen gauza berdina, baina erderaz. Eta ostegunean bebai badeko zue, arratsaldeko 7:00 Windows frente a Linux. Erdaraz bebai. Gogoratu, bai martxoan, zein apirilean, gero eta horlako YouTubeko solasaldiak ditugula, zuzenean eta esklusiban, eta hori, zalantzaren baten badeko zue, deitu lasai, gugaz hitz egin, eta egin beharrekoak egingo ditugu. Eskerrik asko gaur hor egoteagatik, hauze izan da guztia, eta ondo ibili, agur, aio eta hurrengorarte. Eskerrik asko kafetagunearen eta langileen partetik. Hurrengorarte, agur!